Kaixo, egun on guztioi. Ongi etorri 2020ko zientzia eta teknologiaren asteko laugarren egunera. Hainbat lurraldetan egon gara, hainbat elkarrizketa egin ditugu eta hainbat gonbidaturekin egon gara. Antxon Peña, Ingalaterratik, Irantzu Sakristan, Suediatik eta atzo Cristina Sánchezekin egon ginen, Alemaniatik. Gaur Euskal Herrira itzuliko gara. Izan ere, Iker Elizburu izango dugu gurekin. Bera, Bergaran bizi den gaztea da. Ikasketak Mondragon Unibertsitatean burutu zituen, ingeniaritza industrial gradua eta enpresa berrikuntza eta proiektu zuzendaritzaren mastera. Gaur egun, Wolfatrex enpresako zuzendaria da. Nere elkarrizketaren ostean zuen txanda izango da eta aukera izango duzue galderak egiteko. Beraz, idatzi lasai txatean eta guk gero hitza emango dizuegu. Eta gehiago luzatu gabe hemen dago Iker gurekin, kaixo Iker. Kaixo, bueno. Zer modu zaude? Ondo. Lehenik eta behinik zure aurkezpena egin dut, baina zure buru aurkeztuko zen iguke mesedez. Iker Elizburu naiz, Bergarako gazte bat, 23 urte ditu dena. Oinartian ikasketak burutzen hilen Mondragon Unibertsitatean, lehenengo ingeniaritza ikasi hasta gero bertako master bat inaz. Eta orain, komentatu duzu moduan, Wolfratex enpresako zuzendari moduan nago. Wolfratex Bergaran kokatuta dagoen enpresa bat, musuko kirurgikoak ekoiztera dedikatzen dana. Eta azken urteetan zer aritu zara egiten? Egon naiz ikasle izenez, nire lehenengo lana da, orduan oinartian ikasketak teorikoak alderatu ditut dual sistemiakin eta enpresetako praktikaldixakin, eta horrelaxe, egon naiz Fagorra Ederlan enpresetan gradua eta mastra ikasten hori zen bitxartian, eta orduan bertako produzioko arluan eta zenbat proiektu aurrera eruan ditut. Proiektu espezifikoren bat edo azalduko zen iguke? Nik uste dut interesantiena eta proiektu garrantzitsuna parte hartu dutena eta parte hartzen nahona, da Wolfratex proiektua. Esan beharra dugu momentu honetan enpresa, volumen handiko enpresa bat gala, baina hasi zela jaio zela proiektu txiki bat izan, ez? Hon behar azte santu ontara, martxora, nun pandemia josuzkunean beharra izugarri xasan, eta hornidura falta handi basagoen, batez behar, musuko kirurgikoen aspektuan, ez? Orduan, pixkat gure taldia osatzen dugu, lau enpresak. Laspiur, Enbalan, Egile eta Iderre taldiak. Eta orduan, hauek, duetako batzuk, diez Laspiurren makinak eitzen dituela, esan zen, guk ze aporta ugeinke pandemia honetan hornidura falta honi aurre eitzeko, ez? Eta orduan, hortik hasitza, lehengoko proiektu izan zen, makinaria hau, fabrikazioko makinaria hau, ekoiztuko zaban proiektu bat, ez? Zer lehen ginke gudukun gu makina ekoizleak izan da, lehen ginke makina bat, maskariak ingo dituana, ez? Proiektu gazten da gutxu gara bera hor, hartzen da bere formia, eta gutxu gara bera ja bideratzeta dago makina hori ekoiztera. Baina gero, oso epe laburrian, ohartu ginen eta gizarteak eta autoriadek trasladauz oskuen, eben makina baino produktua beran biharra zaugala, ez? Orduan, pasau eginala makinatik produktura. Eta orduan hor hartzen dago horrengo formia daukana, Wolfratex, maskaria kirurgikoak ekoiztuko dituen enpresa bat, eta proiektu hori, ez? Orduan, proiektu honek ikuditu fase desberdinak, lehenengo eta behin enpresa ideia zaukuna materializoen bizan, makinarixia eta instalazioa preparabia zian, behin produktu hori gure kasuan esan beharra dugu zientzia eta teknologia lotuta dagoen Euskal Herriko FP zentro batek garatutako patente bat dela, eta orduan guk patente hori hartu dugu, edo modelo de utilidad esategakun bat, eta orduan parte batetik instalazioak eta makinarixia, beste batetik produktua eta bere zaugarrixak, ez? Guztia batu ginen zen, eta oinbia ginoana da, guk enpresa hau izenik, ginen zen produktu honen zertifikazioa gure izenian ekoizteko, material sanitarizo bat da eta maskaria kirurgikoa, orduan bigarren fase izan, obtenzio lizentzia zertifikazioak eta punto horre guztia pasatzea, eta behin hori uki ondoren, alik eta produzio gehienek lortzera, ez? Orduan, hiru fase nagusi horrek
bereiztuko nituen gure proiektuen ziar, eta engare, azkenengoan, baina enpresa asko hasi gan, oso denbora gutxian asko hasi gan enpresa gauta, kontratazio pila eduki du, jende desberdin eduki du, eta, enpresai formean mute baino, bere hasi gateiatutik orduan engabiz, oinarrizak eta ganara zipintzen. Eta nola azalduko zenuke zure egunerokotasuna? Zure egun normal bat nola izango litzateke? Nire egun normal bat zaila da aurre ikusten, ez? Askotan zuzendari moduan edo bai daukogu bilera kopuru jakin bat edo bilera batzun nun helburu batzu lortzeko jarraipen bat indiakakuen gauzei, nire kasuan hori da oso murritza. Izan duzu da moduan gauza asko indibitzeke dauzko, orduan egun batean ni aiagatzen naiz oizeko sortzira gaino oso zelentxoa, eta ez dakit zela izkungo den eguna, ez? Gauza gure kasuan, zela proiektu gogutik jaiogan, ez dugu guz igual, enpresa bate dauzkan oinarri horiek, ez? Orduan, niri tokatzen jat, zuzendaritzaz gain, igual produzinua, erosketak, logistika, gauza askotan parte hartu behar izetia. Hori, lan oso entretenigarria, aspertzeko denbora handi barik, eta niretzako oso aberasgarria ikasteko eta garatzeko. Oraintxe esan duzu, gauza askotan, edo ibiliko zeinakela zure ustez, zure enpresan zenbat ingenieritza perfil edo esango zenuke daudela? Gure kasuan, eukiko ginuke alde batetik, produktua garatuko zeukien ingenieritza, produktuaren garapeneko ingenieritza, beste aldetik eukiko ginu, produziora dibiratuta dagoen ingenieritza, hemen bi perfil ikusten ditzenik alde batetik planifikazioak, optimizazioa produzioana, lean manufacturing, eta olako tekniken aplikazioa eta gure errentagarritasuna edo alferri galtzeak eliminatzea aldera dagoen bideratuta ingenieritza, eta beste aldetik prozesu ingenieritza. Lotu da jongo liraki, baina prozesu ingenieritza gehien bat makinak hobetzen, makinak dauzken arazo edo erroriak berriro ez gertatzeko horrek mejora horrek aplikatzen. Logistika, produkzioa, erokiko ginen, ingenieritza ez da, erosketa ez da ingenieritza, baina materialen gainean beguk oso kontu zuki dugu erosten dugu materialak, materialen gaineko informazioa maneja bida, resistentziak, komposizio diferentziak, azterketa horrek, hor kasu horren atzian ingenieritza dago, jakintza horren atzian. Horrek izango diak gehien batean. Eta proiektua gorpuzteko orduan oztoporik edo arazorik izan duzu? Esan dut da moduan, lehenengo arazo oztopo ondizena izan da denbora, oso denbora gutxi zean asko indo, edo beharrako laskatzen pandemiak berak evoluzio bat zaukan, eta pandemia hori askotan evoluzio hori oztopo izan da, porque evoluzio beti izan da txarrera, beti izan da, orduan eta prisa gehiago gure proiektuan, ez? Gero aldi berian, demandiak demandiak goitxo zan, orduan, izan da pixkat tira emun hori, ez? Beste aldetik, gure kasuan, musuko kirurgiko hau, produktu sanitario bat da, ez? Eta osasun produktu badan momentuan, bere zertifikazioak ezin ditu zein entidadek emun. Orduan, administrazio publikoak eta bertan zentratzen dira, erakundiak horrek tramite behar esan ditu, peleo deitzezakon edo dokumentazioak. Eta, karo, egisa da, gure abiadura eta administrazioan abiadura ez dela bat. Orduan, askotan, oztopo ondixi izin da hori guk beharra, biharko, baina honek bere plazuak eta bere prozesu ordinarixuak beste iraupen bat eukitzea. Alde, bi hor, kaipatuko nituzke. Eta oztopo ez gain, erraztasunik edo laguntzarik jaso duzu? Nik klaro dukan, nire kasuan, universitatik urten berriko pertsona batek, ondio asko dauzkala ikasteko eta esperientzia arloan batez be, askotan ez dutela jakitzen da nahi sola erantzun, ordan gure kasuan, lehen esan ditzu da, lau enpresa baskide horiek oso gainean dauzkat edo ere ikindu baten harremana oso nadat, askotan eren partetik laguntzan disa jasotzen dut, gestino edo gure kasuko zuzendaritzarako, ez? Eta aldi berian, erraztasuna izalik, gure produktuak eukidaren harrera ona,
Eta egizan, kasu honetan Euskadi mailan Osakidetzako erizain asko idatzi dozko esan esko, musukoa bestiengan diferentzia dela, era gustora dela, kalidade ona apresiatzen da dela, eta orduan horre azkenean, esaten erakusten zaitxu eitxesa bizan lana zuzena dela, ez? Eta bide honetik goia zela. Jendian rekonozimentu hori zalik astasun hori. Eta zu gaztea zarela, 23 urte dituzu, nola egingo zenuke edo nola gerturatuko zenituzke gazteak ezin arlora? Nik uste dut askotan ez gala konstiente, baina gure egunerokotasunean daren objektu, erramintza edo gailu guztien atzian zientzia eta teknologia dagoela. Guk egunerokotasunean erabiltzen duzuen edozein plastikozko botila hauge, enpresa industrial bat beti datorrez, eta enpresa industrial batetik datorren einean, horren bere prozesu ingenieritzokiko dauzean, bere ingenieritza horren haustian, kalkulo eta base teorikoak dare, ordan, unik uste dut, bizigan mundu honetan, egunerokotasun ikusten duzen gauza guztiak, datoztela zientzia eta teknologia daukela oinarrexean, ez? Orduan, benetan, kuriosidade hori erresa da errealidadeak ikusten. Orduan, behin animo eskero eta behin hori sortu eskero, nik uste dela mundu bat nun benetan erantzuna daren, eta naiz eta gaztea izan, baina biadan formakuntziakin, gauza politxak ilizkela. Eta gauza gero erantzun badauken, erantzun fiziko eta ikusgai adan erantzun badauken, erramintza digala. Orduan, nik uste duten modu hori da. Eta zure kuriosidadea noiz sortu zen, nola? Nire kasuan nik beti izan nahi bastante... ez dakit saltzerua, ez dakit da, baina guztak izan jate gauza desberdinei arrazoia jakitzea, ez? Hori segazti da holan, edo hori nola ez lortzen da. Orduan, nik esango nuke, izan txikitati, eta gero enpresen gainean beti ukizan dut jota. Enpresan zer reitzen da, bera zela da bere prozes bat. Hori beti ukidot nire barruan. Orduan, guztot, gero bebai, olako hori ukitzia, dala behar barrezkoa, zu motibo eta sentitzeko, benetan egunerokotasun horretan, daren presiño eta oztopo guztiak pasau eta aurrera inalizateko, orduan, hoxe, esan ganuke. Elkarrezketatu asko izan ditugu, bakoitzak bere testu ingurua edo bere inguruko egoera zaligu. Zuk, Euskal Herriko gazteen testu ingurua edo interesa nola ikusten duzu ingenieritza edo zientzia eta teknologian inguruan? Nik uste dut interesa badagoela eta horren adibide da, gerozta Unibertsitate mailan bebai, gure gurasoekin konparatzen baga, gure kuadrilan adibidez, jente asko ingenieritza bat indogunak, edo zientziai lotuta, fisika, medikuntza, farmazia eta hauetako galderak beria hori eguneroko gauza bat. Orduan, nik uste nahiko leku honian bizi gala, nahiko gazte duzula bideratuta zintziera, eta ondo ikusten dut arlo hori. Dagoeneko nik bukatu ditut nire galderak, orain bazuen txanda edo iritsiko da, galderarik edo, nik hemen baditut galdera batzuk baino zuei emango dizuet hitza, ez dakit mikrofonorik pizteko aukera izango dugun. Ekintzako ikastolako galderak ditugu, mikrofonoa piztuko dugu. Eta mesede zuen izena bizenak nesateko idatzi guri, mesedez. Bueno, ikasle batek prestatu du, ikasle talde ezberdinak prestatu galderak, galderak 2 edo 3 dauzkagu, baina, guk hemen fizika eta kimika irakasgaian, enpresarialaz edo ekonomiarekin batera ingo dugu, orduan uste lehenengo galdera ekonomiakoa dela, zorionez ikerrek 2 ikuspegi ditzake, bai zientifikoagoa eta bai enpresaren ikuspuntutik. Orduan, Adriana Iglesiasek egingo digu lehenengo galdera. Zenbat denbora igaro zuen ideia sortu zuen nuetik enpresa martxan jarri zenuen arte? Vale, kaixo Adriana. Ideia esan duten moduan sortu zen Aste Santuan, Aste Santuko martxoa inguruan, 2008ko martxoan, eta hasierako ideia hori makina garatziana, gero enpresiana musuko kirurgikoak eitxiana, kodeizun apiril hasieran, eta maiatzako lehenengo hastian ja enpresia sortu ginean. Produzioan hasi ginean ekainean,
eta hortik aurrera. Ordan izan da, hilabeteko lehenengoko ideiatik, ideia definitibora hilabete. Enpresa sortzera eta behar da moduan erregistratzera eta, bueno, hori, konstituzioa entzera beste hilabete. Eta hortik, beste hilabete ekoizpenera. Orduan, hasiera-hasieratik 3 hilabetean ja ekoizten geten. Eta horretakarren, instalazioa preparatzea, lehenengo instalazioa topatzea, preparatzea, obrak, txora bera 3 hilabete. Eta hasieran egin behar izan zenuen bertza oso altua izan da? Hoi momentuan, hasieratik bukara intoako inbertsio guztia, 2 milioi euro eta erdikoa izan da. Orduan, hasieran momentu honetan 8 makina dauzkoz, hasiera batian 4 makina zauzkun, eta orduan, 4 makinen inbertsioa izan zen, 1,5 milioi ingurukoa. Bale, eskerrik asko. Bai. Beste galderari baduzue, mesedez? Bai, guk baita badaukagoen beste ikasle bat, bale? Iraidek egingo izu bigarren galdera. Eskerrik asko. Nola lortzen duzu musuko biodegradagarriak egitea? Galdera ona. Guk dugu musuko kirurgikoak orokorrian edo 95%an dauzke 3 material. Horietako 3ak 95%an plastikoa dira. Gure kasuan, erdiko material filtro moduan erabiltzen den materiala, ez da plastiko batera da, zelulosa. Zelulosa da gure basuetan dagoen papela edo datorren arboletatik datorren material bat. Orduan, material hori erabiltzen dugunez, filtro moduan, gure musukoak 30-40% batean biodegradabliak dira. 3 kapa horietatik bat hola gutxia darako. Zukidila bat eitzeko, komuneko papela ekoizten da teknologia berdinekin ekoizten da gure filtrua, eta ordan, komuneko papela komunetik baten da momentuan biodegradatzen da moduan, gure musukoan erdiko filtrua dauzka karakteristika berdinak. Bale, eta zenbat denbora iraun dezaket desintegratarte musu kirurgiko arrun batek eta zuenak? Kirurgiko arrun batek sepentza muten da, izan be, 300 bat urte bia dau degradatzen guztiz. Hau da, plastikoa da, polipropilenua da, eta honek bia dau 300 urte. Gure kasuan, komponent plastiko zati horrek be badauzkanako, eta gainera dioz gomen kasuan be, material elastiko eta plastiko hori badauzkanez, 300 urte horrek mantenduko liraki, baina erdiko kapia ordu batzutan desintegra bengo litzake. Orduan, karo, itzen duguna da, zabor gutxi hau sortzen dugu. Degradazio kantidatia epe luzera begira, murriztu itzen dugu. Bale, eskerrik asko. Uste dut baduzuela beste galderarik, ez? Hemen eskiatzen daude, galderak eta galderak. Venga, Héctor, venga. Aupa. Kaixo. Zenbateko etekina ateratzen duzue maskara bakoitzeko? Hori galdera, saia da erantzuten galdera hori. Guk enpresa moduan hasieratik politika jarraitzen dugu dela, gure hasierako sorreran dago behar horri erantzutia. Orduan, behar horri erantzuteko klaru dugu ezin dugula presio altu batzuk edo jendeak ezin dituan, jendeak eskuratu ezin dituen presio batzuk jantzia, ez? Orduan, farmazietara joan eskero eta ikusi eskero hasiera batetik gure musukoa martxoan bertan, zagoanian euro bat eta piko ordaintzizan momentuan musukoa, gure presio altuena beti izan da 50 zentimo. Eta momentu horretan, horko aldetik gare, euneko 50 zentimo inguru usuarixoa izaltzen, ordan, karo, gure produktua beti izan da, merkatuan egontanik eta isa eskuragarri izena. Eta, esan. Gero hortik gure kostea zentu dian, hori... Bale, eta zenbat kostatzen da unitatea bat fabrikatzea? Koste asko dauzka eta batzuk ez duzkunak monitoritu. Nik esan batzu eta euneko, gustukoan kasuan, euneko
60 edo materiala dela, eta materialian benetan lan handixa inbida, behar dan materiala, behar dan kalidadiakin eta behar dan presioan ikatzeko, orduan lanketa handixa dago presio hori eta koste horrek lortzen. Vale, mi esker. Aizuri. Horrengo galdera, mesedez? Bai, kaixo, gu jarraitzen dugu, kintzatik, bai? Bai. Vale, hemen badaukagu, jende gehiago prest, venga, Salon. Hau ere uste gehiago zientzian ikustu dutika, baina, bueno, zelula, venga. Kaixo, Kaixo. uste dugu ez dela izango, baina musukoek wolframioa dute osagai bezala. Egin galdera guztia, Salon. Eta hala ez bada, zergatik jarri zenioten izen hori enpresari, Bergarakoa izateak badu zer ikusirik. Bai, nik uste zeuk erantzun dozula galderia, ez? Musukoak ez dauka wolframioa metal bat, elui arranaiek, oindala 250 bat urte Bergaran, gure herrizan, deskurbidutako metal bat, ez? Orduan, nahi ginuan gure izanen bitxartez, keinu bat eitxia, aite batetik gure izaera herrikoiai, hau da, Bergarakoa gala eta Gipuzkoarra gala, esan nahi ginuan, eta berian, nahi jaunein keinu bat, Bergara bere garaian, textilian industria zegoen nahi, orduan. Wolframioa da, Bergara deskurbizan metal industrial baten gaitik, eta textilia, Bergara negondako industria textilian gaitik. Wolframioa eta textilia bat ezkero, hortik irtetzen da Wolfratex izena. Vale, eskerrik asko. Bai. Beste galderarik baduzue? Vale, gure partetik azkena, vale? Venga, Jon, bota. Ikusi dugu zuen musukoak II-R-tipikoak dira. Zer esan nahi du horrek? Bueno, musukoen kasuan, musukoen familixan alde batetik dare musuko higienikoak edo musuko higienikoak eta beste aldetik musuko kirurgikoak. Eta gero, hirugarren atalian dare EPI deiturikoak edo babes individualerako gailuak. Honek, esan nahi dago, adibidez, kirurgikoen kasuan 3 mota dare. Bat motakoak, 2 motakoak eta 2 motakoak. Bat motakoek, bat, 2 eta 3 motakoek dauzke bakoitzak bere proba desberdinak pasau behar ditu, mota bateko besteko izateko, ez? Gure kasuan, 2 motakoak esan nahi da, urteko 98, baina goizako iragazkortasun kapazitatea daukala, eta errek esan nahi da, salpikadurei, gure kasuan, kirofano batian edo kirurgia ingodan liku batian, lanian baldin magabiz, resistentzia eukikoa bela sortzen da, odol salpikadurak edo ingurunean daren, salpikadura horrei resistentzia, errek horrek esan nahi da. Bai, alde batetik, BFE dela gure maskarillak virusa edo iragazteko filtratzeko daukan kapazitatean arabera, bereizten dira mota bat o bestia. Eta gero hortik aurrera arnazgarritasunan arabera mota bat o beste bat. Eta resistentzia salpikadurei mota bat o beste bat. Orduan, nire ensaioz diferentziak eta proba diferentziak, eta horren bakoitzien lortu bala emaitza bat o beste, produktu bat o beste dukazu. Ez dakit gehiago naztu dutzuten o lagundu dutzuten. Bai, eskerrik asko, Eskerrik asko zuei, ekintza ikastolatik, horrenako galderenatik. Beste galderarik badugu? Bai. Beste galderak jarraituko dugu. Ez, gure partetikan, ekintza ikastolatik ez behintzat, gure partetikan ja egin beharrekoak egin da. Bale, eskerrik asko. Pixka bat itxarongo dugu. Leirek galdetzen dago txatetik, pandemia bukatzerakoan nola ikusten duzu maskarien produkzio? Bueno, kaixo Leire. Pandemia amaitzen dagoenean, amaitzera doianean, ja, klaru dago, musuko kirurgikoen erabilera oingo aldian murriztu ingo dala, ez? Gure kasuan hor, gure estrategia komertziala dago zuzenduta
pandemian aurretik zeinek erabiltzen zituen maskaria kirurgikoak. Orduan, kasu hortan, badare, osasun munduan, profesional asko, musuko kirurgikoa lehenbe egunerokotasunean erabiltzen zuen. Orduan, gure target edo gure helburua da, hauen gana jagatzia eta hauekin akordio batzuk iztean, nun lehen Txinatik erosten zen merkatu produktu bat, hemendik aurrera guri erosteko. Ez dago esan biharrek, gure produzioa justu egin beharko dugula. Momentu honetan gabezeko izten 6.000 maskarilla egunean, eta, pandemia amaitzen doian einean, horren murreztu ingo dugula. Horre erantzunak klaru dago. Oin, gure apostua da, behin sortu ganez, produktu sanitari zuen arluan lan ingo da bene enpresa bat, behiratu digun, ze beste produktu sanitario ekoiztu gehizken, eta kasu hortan izango zen diversifikatzia gure produktu aukera merkatu horren barruan. Hori da gure bi lan arlo nagusia. Beste galdera badau, Pilik galdetzen dau. Nola lortu zenuten enpresa sortzeko baliabideak pandemia garaian? Hori galdera oso interesagarria egisa da. Guk enpresia sortu ginuan, baina bilerak ipia ginu zen, momentu hortan konfinamentua zaudan etxian ezin zan urten. Orduan, estraperluan ez, baina bai isiltasunian, inoi ezer gauza handirik esateke, ordu raro batzutan juntatzen ginean, eta egunero bilduaz aurrera itxia lortu ginean. Lan ekonomikoa edo enpresa aktibidadiak kontutan hartuta, biltzen ginean leku batian obestian, poliki aurrera itxeko. Baina, egisa da oso... Ez ginoen euki ustekabekoik, oskuen inoiz esalpenik ezuzkuen arrapa bola, baina bai bile ginala, leku bat. Eta, karo, zertifikazio honetan asuntuan, gure maskarillak Europara bai bialdu behar izan dugu. Eta horre, eta material partida batzuk be, hasieran hemen ezaguanez, Turkiatik ekarri behar izan ginoan. Eta isa Turkiara jun behar izan ginen. Eta horre, geizki baino oso interesante o estresantiak izan zian lanketa horrek. Baina, uste dut emaitza lortu ginuala, eta, hor gabiz, oin lanian. Beste galera badaukagu, Idoia galdetzen dau. Pentsatzen ari zarete oialesko maskariak egitea? Ez, guke klaru dugu musuko kirurgikoak ekoiztuko guzela, osasun produktu bat ekoiztuko duguna, nun bere bide izango den farmazia bat, ordan gukor klaru dugu, oialesko edo telasko maskarillak, askok ez dauke inungo zertifikaziorik. Askok lortzen daben filtraje maila oso baxua da, eta gainera dare, beti lotuta erabiltzailearen erabiltzen moduaren arabera. Azkenean, garbitu behar gozu egunero, baina ez gogu garbitzen, edo filtrua ez badugu aldatzen, horrek beke ondo hori zua duzka, ez? Ordan, guk uste dugu maskaria kirurgikoak daren momentuan telaskoak edo ialdeskoak gutxienez zertifikazio barekoak merkatutik kendu biako lirakiela, orduan ez jako okurritzen momentu batian bez produktu horrek ekoiztia. Porque ez deigun aztu musuko kirurgikoa zoritxarrez pandemia honi aurre itxeko elementu badala, eta ez dala gure dekorazioko erramintza bat, gaurre alkondara urdinak inator eta maskarilla urdinak harrikot, forbatian moduan, ez? Hori nik uste dut telia eta diseinua pixkate kasu honetan bigarren maila batien lagabiarreko gauza diala. Beste galera daukagu, nola hasi zinen, nola aldu zinen enpresako zuzendari izatera? Egisa da, zela alako azkarre evoluzioa danak, atzo izan zen egun moduan daukat, baina nire kasuan nik esan dut da moduan nire lehenengo lana da, eta oindala 6 hilabete masterra ikastenen bilen, Orduan, niri diarrein zozten, oin gure bazkide dan enpresa bateko zuzentaresiak, eta zanatzen bitu, esan zozten nik erretorri egun honetan, ordu honetan nina honlekura, eta bileratxo bat nahi da ditxasurek. Saldu zoztan zela zeren, pandemia garai honetan zela ikusi zen ze behar edo ze aukera egon lizkien, eta zehose iztera zoiaztela, edo lanian zebiztela, eta bihar zebela
pertsona bat, proiektu horrai erungo zotana, zuzendaritza hori erungo zabana, proiektuana, izan be, honen paskide guztia, beraien enpresa zeuzken, beraien lanak zeuzken, eta nahi zeben, denen artean, enpresa berri bat edo proiektu berri bati ekitia, baina ez zeuken jenteik hori lideratuko zabana. Orduan, izartu nintzen, proiektu horren arduradun moduan, eta gero, zuzendari izatera iagonez, proiektuak hasi da oso azkar, eta modu oso esponentzial moduan, da orduan, momentu hartako proiektuko zuzendarixea pasada izatera, enpresako zuzendarixea. Eta beste galera badaukagu. Zein izan zen Wolfratex proiektuaren hasierako helburua? Hasierako helburua, uste lehen bet komento dutela, izan zen, maskaria kirurgikoak ekoiztuko zitsuan, makinarixia ekoiztia. Orduan, makinarixia hau ekoizteko proiektu hasieratik, gero, pasau ginen, makinaz gain produktua berabe ekoiztera. Orduan, hasieran zen soilik makina ekoiztia, eta bigarren helburua, gero hartu dugun helburua esan makinatik produktura guazen, eta gero honen distribuzioa eta produzioa. Amaitu dira galderak, eskerrik asko Iker, uste du oso ondo azaldu bezala dena. Eta besterik gabe, hau izan da gaurko saioa, mi esker Iker, gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko zuei denei entzutiarren eta galderak eitxiarren. Besterik gabe hau izan da gaurko saioa, bihar ere hemen egongo gara, beraz animatu parte hartzera. Besterik gabe, bihar arte.